pausoka, bat aurrera. Poliki, bete gure ametxak. Errenteria aurrera egiten duen herria da. Errenteria bere ametxak betetzen ari den herria da. Errenteria euskararen, aniztasunaren, bizipozaren eta elkartasunaren herria da. Bai ala ez? Guzti horregatik datorren ekainaren bilan zatozte denok errenteria. Euskal Eskola Publikoaren jaira. Makina bat daupa da, sentituko dituzolako hemen, hau errenteria!